aurreko ostegunean izarran emakume bat sexualkiera sotua izan zuten. Honen aurrean elkartasun espeteriko bezarkada bero bat bidali nahi diogu emakume honi. Honen aurrean haserrea eta amorrua besterik ezin dugu sentitu. Kriston amorrua. Eraso hau beste guztiak ez dela ez da modu isolatuan ematen. Eta izebergaren punta besterik ez da. Gure bizitzako esparru guztietan zapatzen gaituen sistema heteropatriarkala dago atzetik. Eta honen kontra borrokatu behar dugu suntxitu arte. Eta garrantzitsu lema, guztion ardura da hauei aurre egitea eta kalean zekoean bizitzen ditugu harreman ereduak eraldatzea. Gure eskuetan dago beste gizarte ereduak sortzea. Zapalkuntzak eta privilegioekin hautsi. Konplizitateak, isiltasuna eta pasibotasunak jadanik ez dute balio. Emakume onkubintasuna erasotzen duen edozein jarrera salatu behar dugu. Aitzakiarik eta salbuespenik gabe. Eta erasotzaileei ere aldi eta dozen esan behar diegu. Ez ditugu zuen jarrerak onartuko. Gure herrian ez duzue lekurik. Geure burua defendatzeko gai gara, ez dugu beldurrik eta erantzuteko prest gaude. Erasorik ez erantzunik gabe, ekin autodefentsa feministari. Thank you.